Elkarte bagea, Ernadoren Kultura Elkarte izena duena, eta daukau fondo bat, nola izateko repositorio bat, biltegi bat, herriko argazkina. Sail desberdin duzkau, sailoetako bat da, etxeak, paisaiak, olako gauza, beste sail bat dira, etnografiakoak, eta bar, eta bar. Sail ontan bakarrik duzkau, gutxi gora bera, 10.000 argazki bilduta, eta den guztiak zintzilikatuta interneten edo zeinen eskutara. Santa Rosa Ermita Santa Cruz deite zaio. 60-70garren hamarkadan kanpoko batek erosi zuen eta etxe bizitza egin zuen. Nonbait jatorri pribatua zeukan, jabego pribatua zen, erosi zuen eta gaur egun etxe bizitza egin dauka. Eta lehen erromeriak eta bisitak eta dena izaten zenean, gaur egun da fuerte bezala blindatu dauka dana, oso itxila, ezin darrimatu, zakurra dauzka eta bar, eta bar. Pena da, baina hortan bukatu du ermita honek. Hau da, jatorrizko Fraisolo baserria. Baserri honen lurretan eraiki zen gaur egungo Fraisolo. Kasakuna, nekazaritza eskola, denak eraiki ziren Fraisolo baserriaren sailetan. Diputazio erosi zuena. Eta lehendabizi eraiki zuen hau, eskuela modelo deitu zitzaiona, hau da, baserritarren eskola bat. Eta hoi, hemen onduan oraindik ikus daiteke, nun zegoen kokatuta baserria, Fraisolo baserria, noski. Hau, orain dela 100 urte, desagertuta da, bueno. Este fenomeno bat, zoritxarrez, izugarri emantzena izan ziren baserrien erreketak. Baserriak egurrezko egiturak, subajoak, tximeneta subajoak, argindar sareak ere alamoduzkoak, eta desgrazio hori noiz nahi gertatzen zen. Hemen adibidez, daude pare bat adibide, Saizar baserrikoa, 1970-an erre zen, hauxe da, justu erretzen ari den momentuan. Hemen beste bat, Muxar nolakoa zen etxea, eta hemen justu erre zen eguna, 1987. Hau, fenomeno hau, izugarri eman da. Baserri asko daude, eta hemen argazki mordoska daude, zeak, olako zeakin, erreketa horiek adierazten dituztenak. Arxibotan ibiligea, bilatzen arxibo pila batetan, ibiligea, gero baserrez baserri ibiligea, lata maten, zehatzeko, baserri argazki izarrak bazituzten, ingurukoak, etxekoak, etxekoenak. Dola poliki, ba egin dugu altxorra hondi bat. Altxorra hondi hori guk jaso duguna, eta beraz guk herriaren eskura duzten duguna, erabat libre, erabat doan eta erabat libre, web horrian daude, eta nahi duenak hartu, jetxi, erabili, nahi duenain dezala argazki horrekin. Festa guztietan egongo da erakusgai. Eta gero, baita ere egongo da Elbarrenako jaietan, irailean izango den jaietan, han ere erakusgai egongo da.